Kaixo Joseba, zer moduz? Ongi etorri Gasteizera, nire izena Miriam da, eta gaur Erroak okindegia ikustera gonbidatzen zaitut. Benga barrura! Erroak duela 2 urte ia zabaldu egin zen. Gure proiektua zen auzokideei kalitatezko ogia eskaintzea. Artisaua, oreamarekin eginda, produktu asko eskaintzen ditugu. Batik bat ogi pilo, eta gero pilak eta pastela, gehien bat. Ogi artean daukagu espelta, artoa egindekoa, erdi integrala, bagetetan ere badaukagu gureak direnak, osea guk egiten dituguna, bat txuria eta bestea sekale eta mitxoleta haziak dituenak. Eta gero daukagu beste bat, haziogia. Haziogia ditu justu 7. Bale, orduan dauka lioa, olea, sesamoa, artatzikia, eta gero kalabaza, eguzki lore eta mitxoleta haziak. Super euskal ogia. Orain, gonbidatzen zaituztet, obradorera nola egiten dugun lan ikustera. Gaur gure bezeroen artean arrakasta handia duen opil bat prestatuko dut. Txirikorda, mahatspasa eta aintzaurrekin. Horretako prestatu ditut hemen behar izango ditudan osagai guztiak. Indar handiko irina, legamia, olioa, urina, mahatspasak, oreama, gatza, intzaurrak, bobeseko estia, unai agur bat eta 1000 esker, ura, azukrea, eta 21 arrotz erabiliko ditugu gaur. Hasike dana botako dut hemen eta hasiko naz egiten. Irina botako dugu lehenengo, orain arrautzak, orain legami freskoa, azukrea botatzen hasiko naz, oreama, gure okindegiaren bihotza, pobeseko estia, orain izten deu amasadora eta botoiari sakatzen digu. Ura joango gara botatzen pizkanaka. 10 minutu pasatu dira eta botako dugu falta zizkigunak. Gatza, olioa eta urina. Gogoratu epela egon behar dela, bale? Eta orain, emango diogu berriro makina miragarriari. 24 ordu pasatu dira eta ja badaukagu hemen gure masa. Hasiko naiz, zatitxoak egiten. Lehenengo, egiten diogu horrela, behatzekin, barruan geratu zaion haizea kentzeko. Orain ematen diogu lan forma, urrengo pausua izango da masa zabaltzea. Bueno, hau badaukagu ja zabalduta. Orduan, orain hasiko gara, botatzen pastel krema. Izkinetara ez gara heltzen, eskuzabalak izango gara honekin, oso goxo-goxoa baitago. Eta orain, intzaurrak botako ditut. Orain, mahatspasak botako dizkiogu. Mahatspasak 3 egun daramatzate ronean. Mahatspasak eta intzaurrak baditugula, joango gara borobiltzen. Ia prest daukagu ja, orduan, hemendikan hasiko gara mozten. Eta txirikorda egiten hasiko gara. Eta ja, badaukagu prest, gure txirikorda, fermentatzera eramango dugu, ordu bat gutxi gora bera egon behar da, eta gero labera eramango dugu. 15 minutu baino gutxigo, 180 graduta. Hemen daukagu ja bukatuta, gure txirikorda. Espero dut zuen gustokoa izatea, 1000 esker Gasteizera etortzeagatik eta Erroak okindegian bizitan etorri nahi zutenean, bale? Agur!